Egiten duguna tailerra bi gauza. Alde batetik ikusten dugu pixkat bigarren eskuko bizikleta bat hartu nahi duen pertsona horrek ze baliabide ditu, nun bilatu dezakeen, eta erosketa hori egiteko ze gauza eduki behar dituen kontutan. Eta horretaz gain ere bai, bizikleta erabiltzaile batek bizikletaren mantenuan eduki behar dituen oinarrizko gauzak zeintzuk diren egiten dugu pixkat errepaso bat. Kate bat engrasatu dela gauza simplea, jendeak ez dakila edo frenoarekin daudela galduta, mekanikan gehiegi sartu gabe. Etorri daiteke edozein adinetako pertsona. Izango da esan dezagun tailer pixkat teorikoa, baina bai ikusiko dugula pixkat praktika bizikleta, ikusiko ditugu piezak eta pixkat teoria hori praktikan non dagoen. Aurten hasi gera, egin ditugu 3 tailer kulturetxetan. Gustora gelditu gera, egia esan parte hartze ona eduki du. Eta gero sortzen da baita ere pixkat eztabaida giro bat, eta bakoitzak kontatzen du bere esperientzia, eta polita izaten da. Gure tailerraren bidez, igual aldezula pixkat zaindu ondo bizikleta, eta gero hartzen dezunerako ondo dago pixkat trukillo super simple batzuk, baina eskez bali maizu norbaitek kontatzen, ez dakizkizu orduan. Azkenean ordu terdi batean asko laguntzen du tailer bat dela.